Добрый вечер. Здравствуй. Петров. 1983ko irailaren batean, Sobietar Batasuna eta Estatu Batuen arteko tentsioa bere gorenean zegoela, bidaiari hegazkin hego-korear bat aire espazio sobietarrean sartu zen. Yankientzat inteligentzia lanak egiten ari zela pentsatuta, Sobietar armadak hegazkina bota zuen, 269 hildako eraginez. Honek, jakina, bi superpotentzien arteko tentsioa areagotu zuen. Есть. БЛР еще к главному оперативному контролю сдать дежурство. 1983 hartan, bi superpotentzietako agindariak ez ziren guztiz kontziente gerra nuklear batek eragin zitzakeen ondorio larrietaz. Urte hartantxe, baina aste batzuk beranduago, sortuko zuten zientzilari batzuek negu nuklearra kontzeptua, eta gizateriaren desagerpenaren aukera mahaigaineratu zuten. Ordurako, Sobietar Batasunak eta Estatu Batuek denera 60.000 arma nuklear zituzten, nahikoak gizateria eta planetako bizitzaren gehiena suntsitzeko. Хорошо, продолжайте работу. Так до утра, ребятки, потихоньку, помаленьку, поехали. Hegazkin hego-korearra bota eta 25 egun beranduago, Serpukov 15 base militarrean, Stanislav Petrov teniente koronela gaixorik zegoen ofizial baten txanda betetzen ari zen. Bere lana, satelite bidezko alerta sistema goiztiarraren jarraipena egin eta agintaritzari edozen misil erasoren berri ematea zen. Txanda hartan, bera zen base militarreko arduradun nagusia, eta bere agindupean 200 ingeniari eta analista zituen. Halako batean, sirena batek bunkerra zeharkatu zuen. Sirena hura misil jaurtiketaren ohartarazpena zen. Segundu gutxitan, 5 ziren detektatutako misil nuklearrak. Estatu Batuek Sobietar Batasunaren kontra jaurtitakoak. Bunkerrean tentsioa nagusitu zen. Egoera ikaragarri larria zen. Petroven bete beharra telefonoa hartu eta aginte militarra informatzea zen. Horixe zioen protokolo zorrotzak. Baina egiten bazuen, ziurrenik agintaritzak Estatu Batuen kontrako eraso nuklearra martxan jarriko zuen. Estatu Batuek erantzungo zuten eta gerra nuklear totalerantz abiatuko ziren. Apokalipsia izango zen. Всем немедленно вернуться в вычислительный центр и проверить функционирование всех боевых программ. Результаты докладывать немедленно. Сколько спутников? Milioika pertsonaren bizitzen zama bere gainean zuela, Petrovek tentsioa gainditu eta erabaki azkar bat hartu behar zuen. Ezen guztiz fidatzen detekzio sistema berriaz, eta ez zion logikarik ikusten Estatu Batuek Sobietar Batasunari 5 misil nuklear jaurtitzeari. Черт, разве можно увидеть стандарт в таких условиях? Protokoloaren gainetik Petrovek alarma faltsutzat jo zuen eta horixe transmititu zien agintari militarrei. Erabaki okerra bazen, misil nuklear Estatu Batuarrek minutu gutxitan Sobietar Batasunean helburuak joko zituzten. Быстро туда! Проверьте всякий отдел! Система обнаружила ракетный старт. Можете это увидеть на своих мониторах. Baina ezen okertu. Satelite sobietarrek eguzki izpiek altuera handiko hodeietan eragindako isladak misil balistikotzat hartu zituzten. Petrov teniente koronelaren erabakiak gerra nuklear totala ekidin zuen. Gertaera, Petrov gertaera bezala ezagutzen da, eta erabakiari esker gaude hemen. Kaixo entzule, ongi etorria Radio Venceremos podcastera. Alberto Matxain naiz eta saio honetan arma nuklearren geopolitika zariko naiz, eta arma hauek kapitalismoaren kontrako borrokarentzat suposatzen dutenari buruz hitz egingo dizut. Zer gertatuko zen Petrovek detekzio sistemari sinesgarritasuna eman izan balio eta armadaren agintaritza informatu izan balu? Zer gertatuko zen Sobietar Batasunak existitzen ezen eraso horri erantzun izan balio?
2019an, Princetongo Unibertsitateko ikerlari talde batek Estatu Batuen eta Errusiaren arteko eskalada beliko posible bat simulatu zuen. Argitaratu zuten bideoaren hasieran azaltzen denez, simulazioa uneko indar harreman errealean, helburu posibleetan eta estimatutako baja kopuruan oinarritzen da. Simulazioa balizko gerra konbentzional baten testu inguruan hasten da. Errusiak Kaliningrado ondoko base militarretik misil nuklear bat jaurtitzen du Polonia eta Alemaniaren arteko mugatik hurbil dagoen helburu baten kontra, NATOren ofentsiba geldiarazteko. Eraso honi warning shot deitzen diote, ohartarazpen erasoa alegia. Bere helburua ez da mina egitea, mehatxu argi bat helaraztea baizik. NATOk Kaliningradoko base militarrari bomba nuklear bat jaurtiz erantzuten du. Berehala, gatazkak gerra nuklear taktikora eskalatzen du. Errusiak 300 bomba atomiko jaurtitzen ditu, hegazkin eta irisme laburreko misilen bidez, NATOk Europan dituen base militarrak eta aurrera egiten ari diren tropak jo asmoz. NATOk hegazkin bidez, Errusiaren kontra 180 bomba nuklear botaz erantzuten du. Fase honek 3 ordu irauten du. Europa suntsituta, NATOk erasoaldi nuklear estrategikoa abiatzen du, 600 bomba atomiko jaurtiz, Estatu Batuar lurraldetik eta urpekontzietatik Errusiar gaitasun nuklearra suntsitzeko helburuarekin. Bere arma atomikoak erasoaldian galdu baino lehen, Errusiak misil siloetatik, misilak jaurtitzeko ibilgailuetatik eta urpekontzietatik Estatu Batuar lurraldeari eraso eginez erantzuten du. Fase honek 45 minutu irauten du. Eta azkenik, etsailaren berreskurapena oztopatzeko helburuarekin, Errusiak eta NATOk bestearen 30 hiri populatuenei eta zentro ekonomikoei eraso egiten diete, hiri bakoitzaren kontra 5 eta 10 bomba atomiko artean erabiliz. Fase honek beste 45 minutu irauten du. Eskalada honek 4 ordu terdi iraun du. NATOk eta Errusiak elkarri 2000 bomba atomiko inguru bota dizkiote. Estimatutako berehalako bajak 91 milioi terdi dira, 34,1 milioi hildako eta 57,4 milioi zauritu. Gerora, eskaladaren epe luzeko efektuen ondorioz, estimazio hau nabarmen igoko litzateke. Petrov gertaerara bueltatuta, ez dakigu zeintzuk izango ziren Sobietar Batasuna eta Estatu Batuen arteko gerra nuklear total baten ondorioak. Baina lehen komentatu dudan bezala, 1983 hartan, Sobietar Batasuna eta Estatu Batuen artean 60.000 arma nuklear inguru zituzten. Stanislav Petrovek sistemari sinesgarritasuna eman izan balio, agintaritza informatu izan balu eta gerra nuklear totalak eztanda egin izan balu, pentsatzekoa da, Princetongo ikerlari taldearen simulazioak iragarritakoa, baino desente suntsitzaileagoa izango litzatekeela. 0096 2251 2110 8105 00. Geopolitikan, arma nuklearrak ez dira edozein aldagai. Bigarren Mundu Gerra ostean, arma nuklearrek nazioarteko sistemaren funtsezko arauak berridatzi zituzten. Sobietarrek bomba atomikoa 1949an lortu zuten. Hurrengo urteetan, Sobietar Batasunak eta Estatu Batuek arma nuklear kopuru izugarria metatu zuten. 1962an, Kubako misilen krisia izan zen. Mundua gerra nuklearraren ertzean kokatu zuena. Misilen krisiaren ostean, bi gobernuek Washington eta Moskuren arteko telefono gorria ezartzea adostu zuten.
...1960ko hamarkada hasierarako, MAD doktrina izenarekin ezagutu zenak errealitatea deskribatzen zuen. MAD, elkar suntsitze ziurtatuaren ingelerazko akronimoa da, eta adierazten zuen, gerra nuklear total batean, bi superpotentziek elkar suntsituko zutela ziurra zela. 2, 2, 5, 1. 2, 1. Elkar suntsitze ziurtatuaren logikaren muina bigarren kolpea emateko gaitasunea zetzan. Superpotentzia batek ezin zuen beste superpotentziaren armategi nuklear osoa eraso sorpresa batean suntsitu. Haietako bakoitzaren arma atomikoak 3 plataformatan banatuta zeudelako. Misil siloetan, gerra hegazkin estrategikoetan eta urpekontzi nuklearretan. Urpekontziak ur azpian ezkutatuta zeudenez, lehen erasoak ezingo zituen suntsitu. Ondorioz, bigarren kolpea beti bermatuta zegoen. Horrek elkar suntsitze ziurtatuaren paradoxa sortzen zuen. Gerrak etsaiaren suntsipena eragingo luke, baina baita suntsipen propioa ere. 1, 5, 7, 2, 8. 1, 5, 7, 2, 8. Hortaz, elkar suntsitze ziurtatuak bi potentzien artean disuasioa eragin zuen. Disuasioak bi superpotentzien arteko gerra zuzenaren aukera urrundu eta bien arteko gatazka gerra hotzaren terminoetan garatzea eragin zuen. 1970ko hamarkadatik aurrera, Estatu Batuek eta Sobietar Batasunak zenbait akordio izenpetu zituzten, eta haien arteko lehia neurri batean arautu zuten. 2, 8. 1, 5, 7, 2, 8. 1, 5. Baina 1980ko hamarkadan, Ronald Reaganek Sobietar Batasuna gaizkiaren inperio izendatu eta misilen kontrako ezkutu anbiziotsu bat eraikitzen hasi zen, Estatu Batuei abantaila estrategikoa emango liekeena. Reaganen ekimenak Sobietar Batasunarekiko harremana gaiztotu zuen eta tentsioa areagotu zen. Testuinguru hartan eman zen Petrov gertaera. Azkenik, 1981an Sobietar Batasunak inplosio egin eta desagertu zen, gerra hotzari amaiera emanez. 1, 5, 7, 2, 8. 1, 5, 7, 2, 8. Gerra hotzak iraun zuen urteetan, baita hurrengo hamarkadetan ere, estatu gehiagok arma nuklearra lortu zuten. Estatu Batuek 1945an lortu zuten. Sobietar Batasunak 59an, Erresuma Batuak 52an, Frantziak 60an, Txinak 64an, Indiak 64an, Pakistanek 88an eta azkenik Ipar Koreak 2006an. Uste da, Israelek 1966ko lortu zuela, baina ofizialki ez du onartu, ez da ukatu ere. Bakearen nazioarteko ikerketa institutuak estimatzen du estatu sionistak 80 arma nuklear dituela, baina beste iturri batzuk 90 eta 400 arma artean estimatzen dizkiote. Come you masters of war. 1968ko uztailaren batean, Sobietar Batasunak, Erresuma Batuak eta Estatu Batuek arma nuklearrak ez ugaritzeko ituna sinatu zuten. Txina eta Frantzia 92an batu ziren. Israel, India, Pakistan eta Ipar Koreak ez dute sekula sinatu. I just don't want you to know I can see through your masks. You that never done nothing but build to destroy. You play with my world like it's your little toy. 1981an Sobietar Batasuna desagertu zen. Zer gertatu zen zituen arma nuklearrekin? And you turn and run farther when the fast bullets fly. Sobietar Batasuna desagertu ostean, bere ia 30.000 arma nuklearrak 4 estatu berriren menpe geratu ziren. Bielorrusia, Kazajistan, Errusiako Federazioa eta Ukraina. Honek lehen mailako arazo geopolitikoa sortu zuen, baina 4 estatuek
arma nuklearrak ez ugaritzeko ituna sinatu zuten, eta 80ko hamarkada erdialderako, Bielorrusiak, Kazajistanek eta Ukrainak zituzten milaka armak Errusiari eman zizkioten. Down my drain. Gerra hotzaren amaierak tentsioaren arintzea ekarri zuen, eta Estatu Batuek eta Errusiak arma nuklearren eta arma konbentzionalen inguruko nazioarteko akordioak sinatu zituzten. 1981ko uztailean, Bush eta Gorbachev presidenteek START ituna sinatu zuten. Bi aldeek adostu zuten haien arsenal nuklearrak 2009rako 6.000 armatik bera murriztea. Out of their bodies and is buried in the mud. He's thrown the worst fear. 2010ean, Obama eta Medvedev presidenteek New START hitzarmena sinatu zuten. Bi aldeek arsenalak 1550 arma nuklear estrategikotara mugatzea adostu zuten. 2023an Errusiak parte hartzea eten zuen, eta 2026ko otsailean hitzarmena ofizialki iraungi zen. Gaur egun, ez dago akordio erregulatzailerik indarrean, eta potentzia nuklearrak berrarmatzen hasi dira. How much do I know? But to talk out of turn. You must say that I'm young. You might say I'm unlearned. But there's one thing I know. Gerra hotzan zehar, elkar suntsitze ziurtatuaren logikak bi baldintza nagusirengatik funtzionatu zuen. Soilik bi aktore zeuden eta arau juridiko komunek sistema egituratzen zuten, baina Sobietar Batasuna aspaldi desagertu zen eta arau juridiko komunak oso higatuta daude. That good. Will it buy you forgiveness? Onartuta dago, disuasioak gerra nuklearra saiesten lagundu zuela, baina zalantzan dago, gerra hotzeko oreka euskorrak funtzionatu dezakeen 3 superpotentzia eta potentzia nuklear txiki eta ertainek osatutako munduan. Don't ever buy back your soul. And I hope that you die. Estatu Batuek Errusiaren aurka bigarren kolpea emateko gaitasuna dauka, eta Txinaren aurka ere bai, baina biei aldi berean aurre egin beharko baliete, kalkulu estrategikoa askoz konplexuagoa litzateke, eta agian ez litzateke gai izango biei aurre egiteko. Down to your deathbed. And I'll stand over your grave till I'm sure. Bestalde, armen kontrolaren arkitektura ahultzen ari da. New START hitzarmenaren iraungipenak hutsune erregulatzaile larria sortu du. Ez dago, Estatu Batuen eta Errusiaren arma kopuruaren gaineko mugarik indarrean. Eta 2026ko maiatzan, arma nuklearrak ez ugaritzeko itunaren berrikuste konferentzia egin dute New Yorken. Adostasunik gabe amaitu da, konferentziak huts egin du. Oh, we're here. Aurrerapen teknologikoek egoera konplexuago bilakatu dute. Adibidez, radar batek jaurtitako misil balistikoak detektatu ditzake, baina ezin du jakin arma nuklear bat daramaten ala ez. Nola erantzun jakin gabe eraso nuklear bat den ala ez? Beste adibide bat, misil hipersonikoek helburu nuklearrak suntsitu ditzakete arma nuklearrik erabili gabe. Bestalde, Estatu Batuek iragarri duten misilen kontrako ezkutuak abantaila emango lieke defentsan, Errusia eta Txinaren disuasioa ahulduz. Itsasoan, urpekari nuklearren kokapena ezagututa, disuasioa ahultzen da, eta abar, teknologiaren aurrerapenarekin konplexutasuna handitzen joango da. And it's hard. It's hard. It's hard. It's hard. Amaitzeko, disuasio edatua, hau da, superpotentzia batek bere aliatu ez nuklear batzuei ematen dien babes nuklearra krisian dago. Aliatuek zein etsaiek Estatu Batuen konpromisoen sinesgarritasuna zalantzan jartzen dute. Errusiaren mehatxuaren aurrean, Europako aliatuek Estatu Batuen bermei buruzko kezka dute, eta Indo-Pazifikoan, Txinaren modernizazio militarrak
eta Ipar Korearen gaitasunen hazkundeak Hego Korea, Japonia eta Australiak eskatzen dituzte. Highway diamonds with nobody on it. I saw a black branch. Txinak 1964an potentzia nuklearra bilakatu zenean, erabiltzen lehena ez izatearen doktrina bere egin zuen, eta doktrina hori mantentzen du. Baina azken 5 urteotan arsenal nuklearra ia bikoiztu du. 300 armatik 600 edukitzera pasa da, eta Pentagonoak aurreikusten du 2030erako 1000 baino gehiago edukiko dituela. Triada nuklear osoa, urpekontziak, hegazkinak eta kamioiak lehen aldiz erakutsi zuen iazko iraileko desfile militarrean. Honek iradoki dezake, orain Txinarentzat bomba ez dela soilik babes ezkutu bat, presio geopolitikorako tresna bat baizik. Hurrengo urteetan, Txinaren gaitasuna Estatu Batuen eta Errusiarenaren pare jarriko da. Historian lehen aldiz, munduan 3 superpotentzia nuklear egongo dira. And what did you hear, my darling young one? Estatu Batuek anbiguotasun estrategikoa mantentzen dute. Ez dute inoiz erabiltzen lehena ez izatearen politikarik aldarrikatu. Armategi nuklearraren modernizazioan, hamarkada honetan, 956.000 milioi dolar inbertituko dituzte, eta abantaila estrategikoa emango liokeen misilen aurreko defentsa sistemaren sorrera iragarri dute. Trumpen administrazioak oraindik ez du zehaztu Txinaren berrarmatzeak sortuko duen testuinguru berriari aurre egiteko doktrina. I heard the song of a poet who died in the gutter. Errusia da aldaketa garrantzitsuena egin duena. 2024ko azaroan ezarritako doktrinak muga nabarmen jaitsi zuen. Lehen, estatuaren existentzia bera mehatxatuta egotea eskatzen zen arma nuklearren erabilerarako. Orain, subiranotasunaren edo lurralde osotasunaren mehatxu kritikoa nahikoa da. Bielorrusiari babes nuklearra zabaldu dio. Faktore motibatzaile nagusiak Ukrainako gerraren presio militarra eta barne mailako legitimazio beharra lirateke. My darling young one. I met a young child. 2025ean, Frantziak eta Erresuma Batuak Northwood deklarazioa sinatu zuten, indar nuklearrak koordinatu ditzaketela adieraziz. Hamarkadetan, Europako defentsa nuklearraren integrazioan emandako urrats garrantzitsuena da. Adierazpena, Estatu Batuen bermeen sinesgarritasun galeraren testuinguruan egin zuten. Me rainbow. I met one man who was wounded in love. Israelek anbiguotasun estrategikoa mantentzen du. Ez du onartu, ez daukatu ere, arma nuklearrak dituenik. Lehen aipatu bezala, kalkulatzen da bere arsenala 80 eta 200 arma nuklear artekoa dela. Analista desberdinen arabera, Sanson aukera deritzona litzateke bere doktrina. Existentziarako mehatxu baten aurrean, erantzun nuklear masibo eta mugarik gabea. And what'll you do now, my blue-eyed son? Pakistanek ez du erabiltzen lehena ez izatearen doktrina inoiz onartu, eta doktrina ambigua mantentzen du. Indiaren abantaila militar konbentzionalaren aurrean, arma nuklearrak lehena erabiltzeko aukera gordetzen du. Baina 2025ko maiatzean, Indiak eraso egin zionean, Pakistanek arma nuklearra erabili ez izanak bere disuasioa zalantzan jarri du. Many in the hands are all empty. Where the pellets of Indiak erabiltzen lehena ez izatearen doktrina aldarrikatzen du ofizialki, baina 2025ko maiatzean, Narendra Modi lehen ministroak adierazi zuen, Indiak ez zuela jada Pakistanen mehatxu nuklearraren aurrean atzera egingo, eta aurrerantzean, erasoen aurrean erantzun konbentzionala emango zuela. 2025ko maiatza hartan, bi herrialdeen arteko gerran, Indiak Pakistango lurraldean erantzun konbentzionala baliatu zuen, eta Pakistanek ez zuen arma nuklearrarekin erantzun. and speak it and think it and breathe it. And reflect from the mountains. Eta azkenik, Ipar Koreak 2022an lege berria onartu zuen. Arma nuklearren erabilera ahalbidetuko dituzten bi kasu desberdintzen dituena.
lidergoaren kontrako eraso bat hurbiltzear dagoela detektatzea eta etsaien erasoaren ondorioz aginte sistema nuklearra arriskuan jartzea. It's a hard rain. Sistema nuklear global osoa aldi berean mugitzen ari da, koordinaziorik eta arau juridikorik gabe. Armen kontrolaren arkitektura ahultzen ari da, eta krisi nuklear bat saihesteko hesiak igatzen ari dira. Elkar suntsitze ziurtatuaren paradoxak, arau adostuak zituzten bi aktore arrazional eta simetrikoren artean funtzionatzen zuen. 3 aktore handirekin, 11 txikiagorekin, araurik gabe eta aurrerapen teknologiko disruptiboekin, datozen urteetako egoera erabat desberdina da. Disuasioa ez da desagertu, baina bere oinarriak inoiz baino ahulago daude. Arma nuklearra asmatu izanak lehen mailako erronka teorikoa suposatu zuen kapitalismoa gainditzeko borrokan ari ziren ezkerreko mugimenduentzat. Bigarren Mundu Gerra ostean, Stalinek programa nuklearra abiadura bizian garatu zuen, Sobietar Batasuna estatu batuen mailan jartzeko. Stalin hil ostean, bere ondorengoa izan zen Nikita Khrushchevek 1956ko kongresuan gerra nuklearra suizida zela onartu eta bizikidetza baketsua deitu zuena doktrina bilakatu zuen. Iraultza bortitzaren ezinbestekotasuna alde batera utzi zuen. Marxismoa aro nuklearrera egokitu zuen lehen buruzagi sobietarra izan zen, baina imperialismoarekin elkar bizitza planteatuz paradoxa bat sortu zuen. Molotov ministro ohiak eta txinatar komunistek salatu zutena errevisionismoa zelakoan. Geroztik, ezkerreko zenbait pentsalarik hausnarketak egin dituzte gaiaren inguruan. Zenbait aipatuko ditut. Gunther Anders filosofo austro-alemaniarrak Hiroshimako bombardaketaren ondoren arma nuklearren kontrako aktivista bihurtu zena, marxismo klasikoaren baikortasun teknologikoa kritikatu zuen. Andersen arabera, arma nuklearra ez zen arma bat bakarrik, gizakiaren psikea aldatu zuen gertaera metafisikoa baizik. Zioenez, gizakiak teknikoki sortu zuenaren ondorioak ezin ditu emozionalki prozesatu. Ez da gai bere dimentsioa sentitzeko. Hirurogeiko hamarkadan, J. Posadas argentinar troskistak gerra nuklearra ezinbestekotzat eta desiragarritzat jo zuen, nazioarteko iraultza sozialistaren bidean. Posadasek uste zuen, gerra nuklear batek kapitalismoa suntsituko zuela, eta errautsetatik sozialismoa sortuko zela. Beraz, arma nuklearrek iraultza urrundu beharrean, hurbilduko zutela pentsatzen zuen. Mila 1980an, New Left Review aldizkarian, Edward Palmer Thompsonek esterminismoa planteatu zuen. Thompsonen arabera, esterminismoa bi bloke antagonistetan aldi berean agertzen da. Lasterketa armamentistikoa, ideologia militarra eta interes burokratikoak eta ekonomikoak elikatzen ditu. Eta bere adierazpenik goren eta arriskutsuena arma nuklearrak dira. Esterminismoak bere eskalada sortzen du, eta bere logikak elkar suntsitzera eramaten du. Thompsonek argudiatu zuen marxismoak ez zuela tresnarik fenomeno hau azaltzeko, eta kategoria berrien beharra mahai gaineratu zuen. Bi urte beranduago, New Left Review aldizkariak Exterminism Cold War liburua argitaratu zuen, Thompsonen tesiarekin eta beste zenbait intelektual marxista eta antikapitalisten ekarpenarekin. Esterminismoaren kontzeptuak ezkerraren baitan eztabaida eragin zuen, eta Europan armagabetzen nuklearraren aldeko mugimenduarentzat oinarrizko kontzeptua izan zen.
nous aurons la mer à 2 pas de l'étoile. Gerra hotza amaituta, eztabaida alboratua izan zen, baina 2017an Trumpen lehen agintaldiarekin batera, Der Sobuk argitaletxeak esterminismoaren kontzeptua testuinguru berrira ekarri zuen. Dans ses cheveux blancs. Thompsonek eztabaida piztu zuen, baina arazo teorikoak konpondu gabe gelditu zen. Campbell Craig nazioarteko harremanen irakasleak 2017an argitaratutako lan akademiko batean argudiatu zuen marxismoak ezin duela arma nuklearren arazoa saihestu, edo onartu gerra nuklearra pentsagarria dela eta ez lukeela gizateria suntsituko, edo marxismoak teoria eguneratu beharra dauka. Azken finean, gerra ezin bada irabazi, nola etorriko da iraultza? Marxismo klasikoak gerra ezinbestekotzat jo zuen. Kapitalismoa bere kontraesanetan ondoratuko zen eta trantsizioa bortitza izango zen. Gerra ez zen helburu bat, baina historiaren emagina zen. Arma nuklearrak premisa hori erabat suntsitzen du. Gerra nuklearra ez da inork irabazten duen gerra bat, bi etsaiak batera suntsituko lituzkeelako. Ez legoke kapitalismoa garaitu ondoko mundurik, errautsak baino ez. Marxistek 3 irteera proposatu dituzte, eta ikuspegi marxista batetik 3 problematikoak dira. Bide instituzional eta parlamentario hartzea, iraultza armatuak esfera txikiagoetan saiatzea, edo arma nuklearraren abolizioa helburu gisa jartzea. Laburbilduz, arma nuklearrak marxismoaren denbora logika hautsi zuen. Kapitalismoa eroriko zen, baina orain sistemak berarekin dena eramango luke. Eta marxismoak dilema horri oraindik ez dio irtenbide teoriko bat eman. Eta zer dio esperientzia historikoak? Esperientzia historikoak erakusten duena da, arma nuklearren eta gerra hotzaren aroan ere, iraultza sozialista posible izan zela. Txinaren kasuan, Estatu Batuek inbertsio handia egin zuten iraultzaren kontra, baina ez zuten planteatu ere egin arma nuklearren erabilera. Kubaren kasuan, 1962ko misilen krisian tentsio handiko egunak bizi izan ziren, baina Estatu Batuen eta Sobietar Batasunaren arteko akordioak Kuba ezin baditzea jaso zuen. Eta Vietnamgo kasuan, Estatu Batuar gobernuak bomba atomikoa erabiltzearen aukera aztertu zuen, baina besteak beste Sobietarren eta Txinetarren disuasioari esker ez zuten erabili. Esan bezala, gerra hotzaren aroan ere, iraultza sozialista posible izan zen, baina Sobietar Batasuna desagertu zen, eta berarekin, iraultzak eta estatu sozialistak babestu zituen disuasio nuklearra. Txinak ez baitu Sobietar Batasunaren rola hartu. Hamarkadak pasa dira, eta gaur egun, iraultza sozialista ez da garaiko hortzimuga inon, eta Sobietar Batasunaren babes nuklearrik gabe, kubatar iraultzaren egoera inoiz baino larriagoa da. Eta esan bezala, gaur egun iraultza sozialista ez da garaiko hortzimuga inon, baina etorkizunean berriz izan daiteke. Etorkizunak oso itxura txarra dauka, baina ez dago idatzita. Edozein modutan, arma nuklearrak errealitate bat dira, eta eragiten duten disuasioak utopia postkapitalistaren aukera urruntzen du. Здравия желаю. Здравия желаю. Ждет. Пройдите. Товарищ генерал, разрешите? Вы
записях боевого... Stanislav Petrovek ez zuen aitortzarik jaso gerra nuklearra ekiditeagatik. Kontrakoa, agintari militar baten herrieta jasan zuen gertaeraren txostena ez idazteagatik. Denbora batera, armada utzi zuen hilzorian zegoen emaztea zaintzeko. Bere familiarekin harremana galdu zuen eta zahar gogaitu bat bilakatu zen. Боевой документ. Это предусмотрено... Ну и что? Это уголовное преступление, которое преследуется по закону. Участвовал в разработке этой... Zaharra zela, bere bizitzari buruzko erreportai batean parte hartzea onartu zuen. 10 urtez grabatu ostean, 2014an argitaratu zuten. The Man Who Saved the World du izena, mundua salbatu zuen gizona, eta YouTubeen ikusgai dago. Lotura saio honen deskribapenean aurkituko duzu. Stanislav Petrov 2017an hil zen, 77 urterekin. Mundua salbatu zuen eta ahaztuta hilez bazen ere, ez zuen jaso merezi zuen aitortza. Мне кажется порою, что солдаты с кровавых не пришедшие полей. Bueno, entzule, hemen bukatzen da gaurko saioa. Beti bezala, espero dut interesgarria iruditu izana. Gogoratu podcast hau Mastodon bidez jarraitu dezakezula, eta ahotsak ere bere webgunean argitaratuko duela. Besterik gabe, ongi izan eta hurren arte. Они до сей поры с времен тех дальних летят и подают нам голоса. Не потому так часто и печально мы замолкаем, глядя в небеса. Летит, летит по небу клин усталый, летит в тумане на исходе дня. И в том строю есть промежуток малый. Быть может, это место для меня. Настанет день из журавлиной стаи. Я поплыву в такой же сизой мгле. Из-под небес по птичьи окликая всех вас, кого оставил на земле. Мне кажется порою, что солдаты с кровавых не пришедшие полей не в землю нашу полегли когда-то, а превратились в белых журавлей. Radio Venceremos
rompiendo cercos,